Ama Lur. Antzin-antzinean, munduaren hastapenetan, dena lurra zen. Antzinean lurra, gibelean lurra, ezkerrean lurra, eskuinean lurra. Den-dena lurra. Eta lurrean gizakiak bizi ziren. Gizon emazteak eta haurrak. Bueno, esatekoz, lur gainean baino, lur barnean bizi ziren, harpetan, leizetan. Haiekin batera, jeniu gaiztoak ere bizi ziren. Eta etengabe gizakiak, gizon emazteak eta haurrak erasotzen zituzten. Begiak herriak begietan sartuz, iletatik tiraka eta abar. Orduan, gizakiak, gizon emazteak eta haurrak ama lurrengana joaten ziren. Eta erraten zioten, oh, ama lur, lur ama, amatxo, erasotzen gaituzte, egin zerbait, otoi, egin zerbait. Hasiera batean ama lurrek ez zien jaramonik egiten, kasu mikorik ez. Baina behin eta berriz joan ziren ama lurrengana kexuka. Eta azkenean ama lurrek erran zien. Ai, ene seme alabak, zerbait eginen dut zuentzat. Argizko izaki bat eginen dut. Eta ilargi deituko duzue, ilargi amandrea, amatxi ilargi. Eta puf, ilargia sortu zuen. Hasiera batean, gizon emazteak eta haurrak beldurturik geratu ziren, hor zeruan zegon argizko zerura ikustean, bai, forma aldatzen zuen, batzuetan horrela, beste batzuetan horrela, eta beste batzuetan buru bila, eta beste batzuetan ez zen. Eta jenu gaiztoak ere izutu ziren, eta leitzen barne, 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 barnera sartu ziren. Harpeetatik begira, azkenean gizakiak ohitu ziren. Eta berriz ateratzen hasi ziren. Hor zeruan, ilargi amandrea zen. Baina jenu gaiztoak ere ohitu ziren, eta ateratzen hasi ziren berriro, eta gizakiak, gizon emazteak eta haurrak erasotzen. Eriak begietan sartu, ziletatik tiraka. Orduan gizakiak ama lurrengana joan ziren berriz. Ama lur, lur ama, amatxo, egin zerbait, erasotzen gaituzte, egin zerbait, otoi, oto. Orduan, azkenean ama lurrek erran zien. Ongi da, beste zerbait eginen dut zuentzat. Beste argizko izaki bat sortuko dut, indartsuago. Eta eki deituko duzue, eguzki amandrea. Eguzki amatxi eta puf, eguzkia sortu zuen. Orduan, munduaren hastapenean, hasi zen eguzkia eguna egiten eta ilargia gaua. Munduaren hastapenean hasi zen egun eta gauen dantza. Gizakiak eguzki ikusi zutenean, itxu gelditu ziren! Ene zein begiak ireki. Eta jenu gaiztoak ere izutu ziren, eta haiek ere sartu ziren kobazuloetan barne, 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 barnera. Gizakiak emeki emeki ohitu ziren eta eguzkitan atera ziren. Ene, zeinen ongi! Ai, eguzkiarekin batera argia eta beroa ere. Etorri zen eta beroa eta argiarekin lurra biziz bete zen. Belarra, zuhaitzak, animaliak, batzuk eder ederrak eta beste batzuk goxo goxoak. Ai, zeinen ongi, hor eguzkipean, hola. Oraindikan ohitura hori batzuk jarraitzen dute, bai, bai, batez ere udan hondartzan. Oh. Eta onena izan zen, txenu gaiztoak ez zirela ohitu eta egunez kopazuloetan barna geratzen ziren. Baina gauez berriz ateratzen ziren. Eta gizakiak erasotzen zituzten. Orduan, gizakiak berriz joan ziren ama lurrengana. Ama lur, amatxo, egin zerbait, egunez, ai, ezin hobeki bizi gara, ai, eguzki amandrea, ai, zeinen ongi, baina gauez erasotzen gaituzte berriz. Azkenean, ama lurrek erran zien, ongi da, beste zerbait eginen dut zuentzat, baina azken gauza izanen da. Zuentzako lore biziki ederra sortuko dut. Eta hura ikustean, gaizkile guztiek eguzki bera dela pentsatuko dute eta ihes egingo dute. Eta eguzki lorea sortu zuen. Geroztik, bai, haiek, hasierako gizaki horiek, eta bai gaur egun, eguzki lorea jartzen dugu etxeko ateetan, gu babesteko. Horrela, ama lurrek eman zigun argia, beroa eta babesa. Eta hala bazan, ala ez bazan, sar dadila kalabazan. Eta atera dadila herriko plazan.